Alokairuarekin iruzur egiten duen agentzia baten praktikak argitara eman ditu aldak eta agentzia bera ixteak galde egin dute. Azalpenak jarraian. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Xalbat Itzainaren liburua aurkeztuko dizuegu gaurkoan 4 gazte etorkinen ibilbidea. Malitik abiatu eta Europara artekoa. Asteragoaz. Alda mugimenduak agerraldi bat antolatu du asteartean Miarritzen berriz ere etxebizitzaren eskubideren kontra doan gertakari bat salatzeko. Hain zuzen, militanteak Omiz Holiday gigiezin agentziari iruzur praktikak egitea leporatu dio. Agentzia honek urte bateko kontratu bat izenpetarazi die 6 pertsonai etxe baten alokatzeko, baina aldi berean kontratua hasteko galdegin die gutun bat izenpetzea aurre datatua, apirilunda juntakoa, erraiteko ekainaren lehenean joanen zirela etxetik. Baginakien bat direla kontratu iruzurrak egiten direnak ikasle kontratuak ikaslei ez direnei adibidez. Hemen beste kasu da, hemen kontratua bera legala da, orduan DDPPek kontrola bat egiten bari madu agentzian kontratu legal bat erakusten aldie agentziak, baina kontratu horren ukaiteko eta etxean sartzeko alokatzaileek gutun bat izenpetu behar dute erraiteko 8 hilabeteren buruan joanen direla. Eta hori, praktika hori ilegala da. Egoera hau ulergaitza da, unartezina da, eta pentsa pertsona bat heldu dena jakinez dagoen etxebizitzarako arazoa gaur egun Ipar Euskal Herrian, lortzen dute etxebizitza bat, baina erraiten diete ez behartuak ziste hala ere izenpetzea dokumentu bat aldez aurretik kanporatuak izaiteko ekainaren batean. Eta kontuan harturik pertsona horiek 4 hilabete horietan auskalo norat bizitzera joan behar diren. Izan daiteke kanpin batean, edo auto batean, ze gaur egunean Ipar Euskal Herrian tamalez jende bat badago autoetan bizitzen, edo lagun baten etxean. Aldak lorturiko dokumentuak kuser baten bidez baieztatu ditu eta horrez gain agentzia bera esteko helburua lortzeko hainbat erakundeei gutunak erarazi dizkie. DDPPri salatu dugu egoera hori. Bestalde, salatuko dugu ere represion de fraude delakoari eta azkenik Baionako industria ganbarari idatzi diogu goizuntan galde egiteko Omiz Holiday agentziaren karta kentzea. Zenta industria ganbarak ditu agentziek haien kartak emaiten, agentzi baimenak azkenean, eta galde egiten dugu CCI-ri orduan karta horren kentzea eta agentzia hau zerratua izateko gizan. Aldak Omiz Holiday agentziako alokatzaileak edo horrelako praktikak jasaiten dituztenei haiekin harremanetan jartzeko deia luzatu die. Eta guk laguntzen alditugu haien etxebizitzetan egoiten eta uda hontan hortik joan gabe egoiten haien kontratua bukatu arte. Muga guztien gainetik. Horixe da Xalbat Itzainak idatzitako liburuaren izenburua. Eleberri bat da, kontatzen du 4 gazten ibilbidea, nonbait migranteak direnak, Malitik abiatu direnak, beren Maliko hiri nagusiko auzo batetarik, eta arribatu dira, Europara arte horien ibilbidea, kontatzen du pixka bat. Eleberrian kontatzen duen istorioa ez da benetazkoa, baina gerta litekeen zerbait da. Xalbatek duela jada 2 hamarkada egin zuen bidaia batean hurbiletik ikusi zuen migrazioaren arazoa zenbatekoa zen. Gaur egun bereziki muga ondoan bizi direnek ongi dakite Europara etortzen diren horien egoerak ez duela hobera egin. Ni egon nintzen 2 urte Burkina Fason diela 20 urte orai, eta behaz hango hoitzapenak eta nire ikusi nituen gazte batzu preseski hemen migrante gisa etortzeko proiektua zutenak. Eta geroztik hemen eskuin esker ere lagun batzuen etxean ezagutzen behititut migrante batzu ere, eta lekukotasun batzu bilduta, eta historio bat sortu da, atera da.
En fait, hori dela 5 urte idatzi nuen, eta geroztik ikasek onartu zuen, eta gero hainiz proiektu behitzen, orai atera da, baina duela 5 urte idatzi nuen, eta gaur egun hartzen gira realitatea beti ala dela, beti edo gero eta gehiago aipatzen direla ere, eta entzuten hemen mugan eta gertatzen direnekin, behaz aktualitatean da gai hori arras. Liburuaren ezaugarri nagusietako bat da gazteei bideratuta dagoela, eta helburuetako bat da irakurle gazte horiek migrazioaren gainean gogoeta bat egitea. Gero ikusiz nola errezibituak diren hemen, nola ikusiak diren hemen, eta ze estatutan ere arribatzen diren unara gehienetan biziki gaizki eta etortzen dira, eta gaizki errezibituak ere. Eta orduan, pixka bat hori nahi nuen barnatu, eta ene helburua zen, 15 urteko edo urte arteko gazteak, unkitzea pixka bat adin bereko gazte horiek zer bizitzen duten, eta pixka bat gogoeta sortzea. Ikasekin egindako proiektuetan baldintzetako bat da idazleak berak liburua klasean lantzeko materiala prestatu behar duela. Horrela, gaiak bertan eztabaidatu eta irakurritakoa hobeto ulertzeko. Migrazioa noski gai zaila eta gogorra izan daiteke. Eta horixe izan da erronka handienetako bat. Ikasleei zuzenduta egon arren gai hori modu errealean islatzea. Ikasleek beraz entzuten dute, beren ingurumenean pixka bat interesatzen badia prentsari edo aktualitateari ezin dute gai hori saiestu. Eta demora berean zuk jaituzuna, ezin dira beldurtu behar, ez dira okaztatu behar ere, baina ez kondatzen ditugun historioak, hala ere, berda kondatu, realitatea ez dituzu aurrak ez beldurtzearen kontu, kondatzen al, sobera leunak diren historioak. Ez da baida berdina ukan dugu zera entzat lehen estalgiaren marazkiaren zat. Eran nahi du, zer sortzen dugu, zerbait berdu gogoa eman, bai ikasleari eta bai erakasleari ere. Liburu hortan sartzea eta naiz eta gaia piskat gordina izan, gogoa eman behar du. Orduan hori ere intzatu niz erakusten, gazten arteko ahemana ere, gure hemengo gazteak bezala, hoien artean bada ahemana, bada kalapita, bada jostatzen dira irriz eta batzuetan mokokan. Eta hori ere nahi izan dut erakutsi. Hemengo gazteak zinez identifika ditezen, adin bereko gazteri, eta gogoeta dezaten, ez da intximple, gaur egun ikusten ditugu gazteak etortzen, zer bizi izan duten. Gogoeta hori nuen zinez helburu. Prozesu horretan zorionez, Xalbatek laguntza jaso du. Marrazkiekin ez ezik ikuspuntu aberasgarri bat eskaini dion kide batekin. Paskalekin, bai, nik galdegin nakon, lehenik, marrazkiak egitea olako liburuaren zat, baina ere galdegin nakon bere irakurketa. Espaldi zagutzen dugu elgar, urare egona da gainera eta Afrikan 2 urtez, eta nahi nuen haren ikuspuntu bat, beraz, arek ere lagundu nau idazten, nahi du bere oaxak egin dauzkit, hau okendu, hau obetu, hau berzinuke pixka bat gehiago aipatu edo gutiago, eta beraz ez da bakarrik marrazkiena, baina gero marrazki ekin egin nuen lan biziki edera da, biziki sakona, eta hortan ez nuen duda hundirik, Paskalen gandik, eta biziki mapak ere sartu ditu barnean, eta uste dut pedagogia aldetik ere ikaslentzat gela batean lantzeko egokia ateratzen dela. Bihar hasiko da korrika dena prest jada. Iparraldean apirilaren 4an eginen du lehen sarrera eta Baxe Nafarroan eta Zuberoan ibiliko da. 5 goizaldean aterako da eta bigarren sarrera 9an izanen da Lapurditik zehar. Korrikaren karietara Telian Egiapalen erakusketa apirilaren 12 arte ikusgai izanen da Kalostrapen. Irudi hauekin amaituko dugu gaur saioa ikusentzuleok ongi izan.